Grabatzen ari garen unean goizeko ordu batetatik 5 minutu igaro diren honetan, Altunak eta Martijak jaka eta Albizuren aurka jokatu duten San Fermin torneoko binakako txapelketako norgehiagokaren analisia egingo dugu. Gogoratuko dugu, Altuna eta Martija zirela favorito, baina jakak eta Albizuk pronostikoak hautsi eta 22-20 irabazi diete Jokin Altuna eta Julen Martijari. Gogoratuko dugu, Altunak eta Martijak lehen norgehiagoka zutela gaurkoan binakako San Fermin torneoan, Jokin Altunak igandean jokatu zuen final gogoan garri hura Nafarroaren pilotalekuan Jon Ander Peñaren aurka, 22 eta 21 irabazi zuena, eta gaurkoa izan du San Fermin feriako bere bigarren norgehiagoka. Aldiz, jakak eta Albizuk eren egun jokatu zuten Peio Etxeberria eta Zabaletaren aurka, txapeldunen aurka zuzen ere, eta bertan 22 eta 18 galdu zuten, eta honen bestez gaurkoan elkarren aurka izan dira. 22 eta 20 irabazi dute jakak eta Albizuk, eta gauza asko daude iruzkintzeko Iruñeko Laborriten izan den gau gogoangarri honetan. Lehenik eta behin frontoia goraino lepo beteta ikusi dugu San Ferminetan ohikoa den lez, eta, egia da partida bete-betekoa izan dela. Hasieratik lau pilotariak pilota gozez ikusi ditugu, Altuna beti bezala erakustaldia ematen, baina jakak ere erakutsi du, naiz eta lauterdikoaren ostean, hau da, San Ferminetako lauterdiko Lasoren aurkako norgehiagoka horren ostean pixka bat jokoa galduta ikusi genuen, hor gainera helgetan partida bat utzi egin behar izan zuen, ziren egun errazak izango erikentzat, galdera ikurrugari edukiko zituen, eta San Ferminetako kartelean ikusi genuen behanean, zalantzari gabe postu egin ginen, eta Jon Ander Albizurekin beti bikote arriskutsua zela ere bagerekien, eta gaurkoan horixe erakutsi dute, bikote arriskutsua direla, edo zein aurre egin diezaieketela, eta partida hasera horrelaxe izan da, oso parekatua, inork ezin zuen takadarik egin, atzekan indarrak oso parekatuak, eta Jon Ander Albizuren badangan zegoen beste galdera ikur bat izan ere, azken bolada honetan partida askotan nahiko irregular ikusten ari gara, ez? Pilota erraz asko alferrik galtzen eta abar, baina gaurkoan inondik inora ere ez da alakori gertatu. Lehenengo zatian ikeragarri jokatu du, Martijarekin indarrak oso parean eduki dituzte biek ala biek, Julen Martija ere oso ongi ikusi dugu partidaren lehen zati horretan, eta benetan aurrelariek ere maixulana egin dute, jakak aukera izan duenean ez du bakar bat ere barkatu, eta Jokinek ere, naiz eta tanto asko bukatu ditu, baina horrez gain beti bezala inteligentzia handiarekin jokatu du, eta batez ere bi aurrelarien sakeak aipatu nahiko nituzke, ez hasieran bakarrik, partida osoan zehar ere teknika hori erabili dutelako. Bagenekien Jokin Altuna konfiantza handiarekin iritsia zela gaurko norgehiagoka honetara, eta hori sakearekin erakutsi du, tarteka motzean sakatzen zuen, tarteka frontiserdian jota eta tarteka arro. Horrekin sakean ahastu nahi zuen, eta benetan hori bikain egin du lehen zati horretan. Eta eri jakak berriz intentzioa oso garbi zuen, intentzioa oso garbi ikusi zaio, sakea arro egin, Jokini pilota kendu, eta piloten bizitasuna ikusita, Julen Martijari ahalik eta pilota deserosoena ipini. Alere sake gehienak Etxeberritarrak bikain erantzun ditu, erantzun ez dituenak ia ezinezkoak zirelako izan dira, eta alde horretatik ere eri jaka beste arloan ere bai, piloteoan, baina sakearekin ere asko asmatzen ikusi dugu. Eta partida parekatu horretan leheneten aldira 12 eta 10 iritsi dira urretik Altuna eta Martija, gero 13 ere Jokinek egin du, baina gero hasi da, egin batean lehen zatian ere jakak zertzelada batzuk utzi ditu, baina bigarren zatian atal horretan, hau da, 13 eta 10 aurreratu direnean, eta gero 15 eta 13 aurreratu direnean jaka eta Albizu, jakak utzi duen tanto errepertorioa gogoangarria izan da. Berriz ere oso ongi sakatzen jarraitu du, gainera
bigarren pilotakada horretan berari ezpaldi mazitzaion aukera etortzen Jon-Ander Albizuk 4. kuadro horretatik bikain baliatzen zuen pilota, Martijari oso gaizto ipintzen zion, Jokin Altuna erabat pasa, eta gero Erikek bikain bukatu du gaur benetan inspirazio ikeragarria erakutsi du Erik Jakak beste behin ere, badakigu errematatzaile purua dela, oso errematatzaile ona, urrezko besamuturra du Jakak, eta gaurkoan horri etekina erki atera dio. Gerora ordea berriz ere 15 eta 13 ipini dira aurretik Jaka eta Albizu, baina Altunak asko jokatzen du. Altuna zerbaitegatik handa pilotari onena, eta eren egun partida oso horra jokatu zuen ere lauterdian, gaurkoan jokatzeko zegoen lehiakor, eta benetan tanto ikusgarriak atera ditu. Tanto batek eman dit bereziki atentzioa, hor Albizuk pilota zail bat eraman du, bigarren kuadro horretan zilipurdika ibili da, eta pilotakada horren ostean Altunak keinu egiten saiatu da, edo airez sartzen, mugimenduan irriste egin du, nola ala ekidin du pilota, Julen Martijari ongi irten zaio atzeratu, Jokin 2 segundutan altxa eta 5 segundu lehenago lurrean zenean, 5 segundu beranduago erremate ikusgarria egin du txokoan. Horrekin labur biltzen da apur bat Jokin Altunaren gaurko jokoa, eta naiz eta galdu ikusten da partida guztietan lehiakor izaten ari dela Jokin Altuna. Gerora Altunak eta Martijak berriz ere lortu dute, baina 18 eta 17 joan dira aurretik Jaka eta Albizu bigarren etenaldi horretara, eta gero berriz ere Altunak eta Martijak aurretik ipintzea lortu dute, 20 eta 18 hor txakalaldi bat izan dute, Albizuk pare bat pilota edo galdu ditu, baina partidari eutsi diote, eta azkenerako 22 eta 20 meritu handiko garaipena, eta pentsa, Jokin Altunari irabazteko Erik Jakak zenbat tanto bukatu behar izan ditu. 17, 22 tantutatik 17 Erik Jakak egindakoak izan dira. Beraz, gaur egindako partida gogoangarria, oso gutxitan ikusten den horietakoa, eta benetan ikustea merezi izan duena. Ikusiko dugu, orain Altunak eta Martijak oso zail daukate, Jakak eta Albizuk ere bai, oso emaitza ona aldiz, Etxeberria eta Zabaletarentzat, baina dena irekia dago multzoan, etzi jokatuko dute Altunak eta Martijak eta Etxeberriak eta Zabaletak, ea hor zer gertatzen den. Hauxe beraz esan beharrekoa, horrengoan gehiago izango zuen, bitartean on izan agur.